Laguntza behar dutenei erantzuteko prest daude, 24 orduz, egunero eta une oro. Gertutik ezagutuko dugu gaur Osakidetzak larrialdiak kudeatzeko duen zerbitzua. Mediku hauek telefonoaren bestaldean dagoen kasua premiazkoa dena ala ez ebatzi behar dute. Bere biziko hartu emana da honako hau, galdera eta erantzunek zehaztuko baitute zer egin eta hori erabakitzea ardura handia da. Guk adibidez fonendorik ez dugu erabiltzen, gure tresnak telefonoa da, pantailak, eta zailtasuna da batez be, gaixoa ez dugula ikusten. Edozein momentutan sor daiteke larrialdi bat, batzuetan sorabio bat hartatzeko izan daiteke edo osasun zerbitzuen berehalako esku hartzea istripu larri bati erantzuteko. 260 profesional ari dira bertan lanean. Pentsa, Euskadin egunero, 400 anbulantzia mugiarazten dira. Bai, egunon, behitu medikoa naz, nire lankideak esaten dozta, petxuko minaz zauzela, paparreko minaz, ez? Sartzen dira urgentzia eta emergentzietako deiak, gure teleoperadorek hainbat datuk jasotzen dituzte, ezinbestekoa da beti helbidea eta telefonoa, eta hainbat datu bete ostean, gero deia eta informazio guzti hori barruan gauden medikuei pasatzen dozkue. Bai, angina auki dozu. No, zori, orain dela? Orain dela 3 urte, bale. Eta badaukazu horre mingainan azpian ipintzen den pastilla horietako bat? Larritasun handia baldin badauka egoera konkretu horrek jendea arduratu egiten da. Bueno, gu saiatzen gara hemendik lasaitzen pizka bat zeren guretzako telefonoz bestaldean dagoen pertsona zenbat eta lasaiago egon, informazio gehiago eskuratzen dugu guk eta horrela asko hobeto ere aldogu eman gure erantzuna. Saiatzen gara, telefonoz beste aldean dakagun pertsona gurekin batera lan egitea. Batzutan oso importantea da eure jakitea zer egin behar den. Eta hori bezain importantea ere zer ez dan egin behar. Me comenta que está, en principio, como adormecida, ¿no? Le ve usted, con máxima rapidez. Berehala eman behar zaio erantzuna. Erantzukizuna handia da, bizitza ugari dago jokoan. Vidas en juego. Batzutan ondo ateratzen dira gauzak eta batzutan jakin egin behar dugun non egiten dugun lan eta batzutan gauzak ez dira ateratzen nahi dugun moduen. Hori argi eta garbi eduki behar dugu. Equipo de emergencia, la quinta para el centro, ¿me escuchan? Tienen una salida para la Gran Vía 35 tercero A. Egunero 1.200 dei hartzen dituzte gutxi gora bera, minutu gutxitan erabakiak hartu behar dituzte. Euren lana kalean begibistakoa da. Errekaldeko ambulategira goaz. Pertsona baten bila, mediku bat ikusi duena eta ospitalera joan behar dena. Dolor en el pecho no tienes, ¿verdad? Vale. ¿Estás cómoda así? Sí. Te vamos a poner el cinturón de seguridad de la camilla, ¿vale? Euki ditu infekzio batzuk eta errepikatu direz denboran zehar eta behar ditu prueba batzuk egitea Santa Marina. Beste larrialdi batera goaz orain. Etxe batera goaz, esan diguten arabera, sukaldean zeo zer erretzen ari delako. Zuhiltzaileak eta ertzaintza bertan daudeia da. Behin arriskua pasata, osasun langileak etxera igo daitezke. 3 gazte hartatu behar dituzte. Te puede picar la garganta y es algo normal. Un ruido y han entrado a la cocina y estaba. Zarata handi bat entzun dugu, sukaldera sartu eta kanpaia sutan zegoen. Oso urduri jarri gara. Cerrar las puertas, pero no sabíamos qué hacer y mal, muchos nervios. Zerbitzua bukatzen dutenean, mediku koordinatzailearekin hitz egin behar dute berriro. Erabaki du iruneskak ospitalera eramatea, balorazio orokor bat egiteko. Azkenean, sustoa baino ez da izan.